Zamielen atzetik Xoxokako jaiak datozela badakigu. Joan urriaren 4an astelenean hasi eta iganderaino luzatu ziren ohiturari helduz. Auzoan giro ederra bizi zuten bai bizilagunek, baita bertara gerturatu ziren guztiek ere. Besteak beste bertsolariak, trikitilariak, bazkari herrikoiak edo herrikirolak izan zituzten Xoxokako auzotarrek. Naiz eta aste hasieran hasi jarduerak, hala ere jaien egitarauaren gehiena asteburuan burutu zen. Larunbatean urriaren 9an goizean zehar, haurrentzako denbora pasa bikaina antolatu zen Xoxokan. Hainbeste gustoko dituzten gazteluk puzgarriak. Aurrak jolasean jardun zuten ordu entretenigarriak eta lagunekin barrezka eta algaraka. Edozein festetan musikak toki berezia izaten du beti jendea girotzerako momentuan. Xoxokan bi bertsolariri zegokien lan hau, Jon Martin eta Andoni Otamendiri. Biek bertso batzuk bota zituzten Xoxokan jendearen txaloak jaso. Eta arratsaldeko proposamenei begira musazkarreko txapelketa ospatu zen. Hau helduentzat antolatu ziren proposamenei dagokionez. Izan ere, arratsalde horretan berriz, Gorrit eta bere animaliak Xoxokara ailegatu ziren. Aurrek primeran igaro zuten arratsaldea. Bere oilo, txerritxo eta zuzentxoekin arratsalde entretenigarria izan zuten guztiek. Gorritiren umore bereziarekin bestetik barreak entzun ziren Xoxokan. Eta indarrak berreskuratzeko jarraian txokolatea eskaini zen aurkizen. Arratsaldeko beste proposamenen artean Xoxokako kirolehiaketa izan zuten auzotarrek. Baita Xoxokako toka txapelketa eta gaueko 11etan gau pasa kupera taldearekin.